Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean Intiako teknikaria den Jon Elizartza izanen da gurean eta berak esneko behien sektorearen inguruan balorazio bat eginen digu. Ondotik Aitor Bastarrika Baztango udaleko mendizainarekin egonen gara eta berak ere zertan dabiltzan kontatuko digu eta azkenik sindikatuaren atalean Nafarroakoen sindikatuko idazkari nagusia den Patxiku Irisarrik kontatuko digu pixka bat basurdeak egiten dituen kalteak eta pixka bat sindikatutik nola ikusten duten afera. Saioaren hasieran esan bezala Intiaren atalean gaude eta gurekin Jon Elizartza dugu, bera behi esne sektoreko teknikaria. Eta Jone, ikusten dugu gure atzekaldean, esneko behiak, pixka baina urtea segidan hasi eta hilabetea segidan pasatzen da. Ez da pixka bat ze balorazio egiten aldugu, zuek pixka bat teknikari zaretenak, barruti bizitzen duzu pixka bat sektorea, nola bukatu zen urtea, nola hasi duzue? Bai, azken urte hau izan da arras urte arrarua. Ikusi ginen urteko lehenbiziko semestrea nola prezioak hasi ziren goitigaten, gastuak batez ere. Esnea igentzen ere bai, baino mansuago, puskez mansuago. Orden bai ikusi zen da urteko lehenbiziko erdien rentabilitatea haunitz estutu zen. Eta gero bai egie da, bigarren erditik aintzin prezioak hasi zirela poliki egiten eta orden iduridu pixket konpentsatu zela. Gero aparte ere bai, badakizuen bezala urtia izan da arras idorra, orden prezio igoeratik aparte izan zen ere bai belar eskasie eta hartuak eta dena arras larri ibili zen. Bai. Pixoat egoera, pixoat hobetuzun prezio gorakada esan duzulikan, esnearen prezio gorakada, ez? Bai. Baserritarra saltzen duten esnearen prezioa litroko goratu zen, eta horrekin pixko baina gauzak normalizatu ziren esaten dugu pixka bat, ez? Bai, atxaina pixket hartu zuten, baina, ikusi behar da hemendik aintzin zer pasten den, bai esneen prezioekin eta bai gainerako prezio guziekin, azkenean hori da. Bai. Bestetik ez dakit, egoera, urte erdian edo ikusi zelikan lehengaiak argindarra, gasolioa dan izugarri garestitu zela eta esnearen prezioa nola zen eta kontuak ez dutela ongi ematen, ez dakit abeltzaine asko erabaki zuten behar bada ez, hasi ziren buruak kentzen, ez dakit abeltzainen ikuspegitik egoera hori nola jasan zuten edo zenbait erabaki hartu ziren momentuan ere, ez? Bai, hauniz nabaritu zen. Rentabilitatea inbertzea estutu baitzen, haunitza beltzain kendu zuzten, normalian igual zerbait gehiago aguantatiko zuten behiak kendu zuzten batre aixa harinago, errandezagon. Pixketola dudetan zauzten behiak edo sin miramiento, zerten den bezala kendu zuzten eta bai. Gelditu ziren hoberenekin. Gero ere badakigu batipat behi esnearen prezioa dela baserritarrak esnea ekoiztea kalitatezkoa bilatzen du. Kasu horretan, hazienda ongi bazkatu behar da, esnea ongi emateko ere. Ikusita etxea marra da bazka gutxi zela, eta kanpotik erosi beharrekoa garesti xamar, igual bazka kalitatean ere bajatu zen igual, ez? Erosi beharreko zenbait lehengai kalitate gorenekoak erosi beharrean oso garesti zirelakoz, behar bada bazkatan edo razionetan ere ikusi da. Razionak azkenean, zuk segun zenbaten diozun, hoi maindu behiak, orden ez duzu ere zaunitz kentzen al. Baina, ikusi de, aurten, igual normalian,
rekurritu ez ziren materia primetara rekurritu behar izan dela. Adibidez, hau ikusi izan da, normalian hartu erosten zutenak, gorriek usituzte hartu erosteko. Ez bakarrik prezioengatik, prezioa zela ikeragarri, baizik ez zutelako zarpatzen, bazelako zolako demanda, azkenean hau egiten dute beren hartua, ez, ekoiztu, eta gero falta balin bada erosten dute parte bat. Baina, klaro, aurten hemen haize harto gutiago ekoiztu de, orden gehiago behar izan zuten erosi, baina, klaro, denak berdin zirenez, oferta gutxi eta prezioa goiti ikeragarri. Orden hau igual hartua garesti erosite ere, behar izan dute bertzen materietara jo. Pulpak eta hola, eta, izan da pixket erokerie. Zuek Indiatikan, orain zu espezializatua zaude esneko behietan, ez da zein izaten da pixka zuen lana, teknikari bezala zertan ibiltzen zarete? Esnetan izaten da, asesoratzen da gaur egun bi alorretan, alde batetik parte tekniko-ekonomikoa, eta gero bertze aldetik badire bertze batzuk egiten dutena gehiago zentratue animalien alimentazionean. Razionak eta diseinatzea eta prezioak nola diren kusi, horren arabera erabakitzeko zer man eta hola. Bilakera ikusi du ez, azken 30-40 urtetan, Nafarroan aldatu da asko ez, behi esneak ekoizteko edo ustiategi bat aurrera emateko modua ez, edo konzeptua, haunitz desagertu dire, eta ez egite momentu kritiko xamar dugu orain, ez? Askotan izaten dire urte batzuk, ez egite nola ikusten duzu zuek geratzen direna sendotua daude, atzetik jarraipena badago, ze ikuspegi hartzen duzu etorkizunari? Azkerian hemen, urteak pasa ala, gandire kuadra ustiategi kopurue txikitzen eta gelditzen zirenak ziren gero eta handiago. Horai gelditzen direnak, generalian gehienak dire, ja baute adine, eta ikusten dena da, releua ez dela sobera erresa. Badire zenbait kasu, baina ez da arras erresa. Azkenean, sektorean sartzeko edo baduzu sartzen zara jain edagon kuadra batean, zure gurasotatik edo sartzen zara soziedade batean edo olako zerbait, edo bertzenaz berritik hastea ez da posible, azkenean praktikamente. Behar bada, orain buru askoz ez gehiago dire, garai batean baino lan egiteko modua ere esaten du behar bada erosoago dela, teknologia aurreratu da asko, tresneria, eta jaizteko lotura hori, bete ere pendiente behar da, baina bai ustiategi haunitzek ja badutela jaizteko robota, eta horrek pixko bat lotura hori errezten du, ez? Bai, hoi bai egia da, mejora handie da, sozialki azkenean albidetzen datzuleko bertzen modu betera antolatzea, ja lotura ez da hainbertzetakoa, eta erreisten du, robot batek erreisten du zenbait kasuten, bizie bertzen modu betera antolatzea. Eta gero beti aipatzen duguna ez, diru laguntzak ez, Europatik heldu diren diru laguntzak eta hor daude ere, eta beti ere eskuzabal hartzen direnak, baina pixo bat lotuak, diru laguntzari ez. Lotur hori badela ez? Bai, azkenean sektore hau, baina lehen sektoreko gauz guziek daude laguntzetara lotuek. Azkenean daude hortara behartu daude, ezin dire hori gabe moldatu. Eta hau ere bai. Gero ere azkenean behiak ez dire, ez bizi osorako, eta joan behar da pixo bat, zuk ongi dakizu ez, abeltzain bera, ikusten, aintzinerako zeintzuk utzi, inseminazioak, ez dakit, guzti horretan asko aurreratu da ere, garbi du abeltzainak, pixko bat nondik zehildotikan lan egin behar duen, biziraupena behar da behiena ere gutxitu da gehiago estutzen direlakoz, alor horretatik hazienda nola aldatu da hazienda? Ni sektore honetan aski berrien naiz, ez dut kusi orain dela 20 urtetan nola zen, baina bai, azkenean behiak
haunitz eskatzen zaie, eta orduen bide azkenean Ferrari batzuk baldin baziren bezala. Eta ja, zirrike bat pintxetzen dela, ja, kambiatu behar da kotxea. Bai. Beraien bizi kalitatea behar bada, eroso bizi dira, baina estu ere, erabenean, ez? Pixka bateko iztu behar dute hauniz, eta... Bai, baina bertzaldetik ere, ez da pentsatu behar gaizki bizi direnik, azkenean gaizki baldin baziren ez zuten produzituko. Bai, abeltzaina, ikusten moduia, ekoizpena jausten ari dula fuerte, ez dio konpensatzen, eta ordezko batekin jarraitzen du. Bai, baina zein zentuzte arras ongi esnia mateko, bertzen ez dute ematen. Behar bezain bertze. Bai, eta gero ere hemen harritzen gaude adibidez orain, ikusten da gaur egunean ventiladoreak, aspersoreak, bai hotza bai berorako prestatuak direla ikuilu berriak, ez daude lotuak, libre dire, eta ongi izate hori bermatzen dela. Bai, azkenean behien ongi izatea sartzen da kuadran efizientzian barnean. Da bertze eslabon bat da, azkenean. Bai. Nafarroan, Nafarro osotik mugitzen zaren joanezu, edo nola banatzen zarete teknikarien artean? Teknikari bakotxak badu bere zonaldia. Ni nago gehien bat, Ultzama eta Basaburua eta zonalde hortan. Hemen baztanen bertze teknikari bet dago, eta hola. Bai, bakotxak badu bere zona. Gero zenbait kasuten badire kuadra batzuk, teknikari batek lantzen duen alor batzuk, eta gero bertze batek lantzen du bertze batzuk, eta hola. Oso gehione, gure partetik beste behin ere eskerrak eman ez, azkenean, teknikari esker, intiari esker, gaur egungo lehen sektorea indartsuago dago, efizientiagoa da, eta jarrai dezazutela horrela lanean. Eskerrik asko? Bale, esker mili. Aio. Hala, jo. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Aitor Baztarrika Baztango udaleko mendizainarekin gaude. Eta Aitor, zuek ere hor jarraitzen duzu betiko moduan landalan, ezagit ja otsaila erdian iaia sartuak, eta ezagit pixo batzuk ere nola hasi duzuen guztia, zertan zabiltzate? Urtea hasten da beti bezala azkeneko lotiei markatzen. Horreia uste dut herriko lote guztiekin daudela eta baserrikoak ere denak. Eta urtarrilan izaten da ere bai azken hilabetea larreak erretzeko baimena eskatzeko. Orden orai, baimenak eskatzetik akitu dutenez, orai gara pixket bisitak egiten, gusten erreketa zaila horiek eta pixket baloratzen nola imartugun, EPRIF eta suhiltzaileekin batera. Eta gero bazkalekoetan egon da elurre orai arte, orai lau azinak gelditzen dire. Horiek martxoak 15 arte egon behar dute hor. Eta beti bezala egin dugu orai otsaila bukaeran nekazariekin bilera udaletxean. Hiru bazkalekoetan dauden beharrak eta pixket azertzeko. Eta, pixket betiko martxan. Pixu bat horretan jarraitzeko, pixu bat loteak aipatuzu, egur loteak eskatu direnak, zuen lan izaten ere markatzea, ezagit, eskaera kopurua urtero mantentzen den, goraka joaten den. Aurten nabarmen goraka egin du, beti ere kontutan edukiz aitzineko negua gogorra izan zela eta horrek markatzen du bastante. Batez ere aurten nabarmendu behar dena da etxetara eramateko egur lote horiek, udalak eskintzen duen zerbitzu hori biderkatu egin dela. Orain arte 40 piko izaten ziren eta aurten 85 familiek aukeratu dute sistema hori etxera egurre entregatu. Horren hoia markatu dago aspaldi, ingurumen departamentuko mendizainek markatzen dituzte lotiak. Egia da, herriko loteetara eta udaletxetik aten garela markatzen laguntzera, normalean bere markatzen dituzte. Eta horaia esleitu zaio enpresa batei, enpresa horrek egorapenean botakotu egurrek eta abuztuak bat baino lehenago egin beharko du entrega etxe guztietara. Printzipioz berak errandu uda partean ingo dutela entrega hori. Hori izaten da, egur osoan, ez, entrega guztien datxean. 5 metro eta 5 metro terdi, bai. Bikoiztu da, zuk esan duzun bezala eskaera, etxera eramateko lotena, eta gainontzekoak
mendian markatzen dira eta norbera Berdin. botatzen ditu. Hori Ez? norbera arduratu behar da, botatzeaz, atratzeaz eta etxera eramateaz. Bai, beti bezala. Bai, eta kasu horretan, behar bada, behar duzu ere, garraiotzeko, ekartzeko, Bai. tresneria eta askotan igual herri txikitakoak izango da gehiago edo... Nik uste herri txikietan tresneri gehiago Bai. badela eta herri handietan kontratatzen dituzte horretarako makinaria duten enpresak eta lote handitza tratzea modu hortan rentableago denez, herri handietan dute modu batera, herri txikietan bertze modu batera. Bai. Badakigu ez, nola garestu den energia orokorki, gasolioa, gasa, eta behar bada eskaera geroz da gehiago dago egurrean. Egurrean ez dakit ere zen joera hartuko duen, baztanen kasuan nahiko egur izaten da zerbitzu hori eskaintzeko, hektarea asko badire, nola ze balorez egiten duzu orokorki, badagoen basoaz. Bai, baztanen baso hauniz dago eta oso sakabanatuta gainera, herriak bezala. Orduan, herriak normalki iten dire bakotxa badu bere zonaldea edo ez. Eta urtero basoa handitzen da kentzen zaiona baino gehiago. Orduan egurren aldetik ez dugu problema hori. Hemen ez da maldarreka eta inguru ditan bezala konifera gutiago daude. Hemen bago oian hauniz ditugu, kalitate ertainekoak gehienak, kalitate honekoak saldu egiten dira, eta urtero saltzen dugu mendi batzuk, baino egurra bada pileka baztanen momentuz bai. Eta erreketak, bigarren gaia, erreketen inguruan, zuek aspaldetik induzu ez, apostu handia, erreketak baimenduak egiteko, jendea kontzientziatzeko eskaerak egiteko, bada alde bat, faktore bat zuen esku ez dagoena, ez da pixka bat eguraldia, eta horren arabera urteak oparoagoak edo ez hain oparoak izaten dira, ez? Zuek beti ere baduzu ez, eskaeraz aparte, beste lehendik egin gabe geratu diren beste lursail batzuk, orokorki ez egit azken urteetan ze balorazio egin duzue, eguraldia lagundu du ez, o lan asko dago itxeke? Erreketena oso komplikatua da. Hemen erran duzun faktore garrantzitsuena eguraldia da. Urte bat ez badu eguraldiak laguntzen, lana pilatu egiten da hurrengo urteetako. Aurten egin nahi ziren eskaerak, helduen urteekin solapatu egiten dira, eta azkenean konplikatzen da. Orduen eta kontrolpeko erreketa gehiago egin edo eguraldiak gauniz laguntzen balin badu, sute arriskuaren murriztu egiten da. Hor badago halako balantza bat. Ikusten da, erreketa gutxi egiten diren urte andana bat pasatzen den momentuan eta urte hona tokatzen delaik, suteak biderkatu egiten dira. Duela bi kanpaina, izan ginen sute garai potente bat, eta nik uste dut aurtengo baztanen baitugu hirugarren mailako 10 bat erreketa, hirugarren mailakoak diot, arriskuaren maila kontutan dukiz, guk egin beharrak ditugunak bai edo bai, eta zuhiltzaile eta eprifikokin dudik gabe. Eta gero, hortik aparte, eskaerak badaude. Ez da eskaera pilaik, lehenago bai izan zela, igual eskaera gehiago izaten zela, eta ez da halako hektarea kopuru handia ere eskatu den momentuz. Baina, guk udala bezala ere eskatu ditugu, erdizen erreketa batzuk egiteko, Gorramendin ere bai, eta, pixkete saiatzen gara, guk ere aitzinetzen ez sute horiek, ez da? Eta bukatzen joateko bazkalekoak aipatu dituzu, negua, hotza duie, elurra bota du ere mendian, eta elurrak iraundu ere, ez dakit, mendian dagoen hazienda dentzat, hainbeste elur izatea, bazkak igarri eman behar izan diote, nola ikusten duzu? Erdizen, haziendik ez da, oineken elurre badelako, eta, haunditzetan neguko bazkalekuetan, ardiak sartzen dituzte, ez dutelako nun sartu ez, eta gero ja horai ardi hauniz ardi gehiena daude etxetan. Etxetan, erditzen, beste batzuk esnetako ardiak, azkenean bildotxak entzen ditutenak esne saltze dute, eta behorrak, larre behorrak dire, pixket orai, bazkalekure sartiko dire berriz, martxoak 10 egongo dire, gero baten digu deskansoa, baten digu abonoak, zerrakurak errepasatu, aska garbitu, betiko prozesu hori dena. Lizartzun maiatzaren bigarren hortira arte eta erdiz eta belaten
ekainak lehen bizko egun hori arte. Bai, eta azkenean lehen sektorean aritzen den nekazari abeltzainentzat, ezinbestekoa da bazkalekuak ematen duen aukera, ez? Bazka mendian badakigu ongi bazkaleku onak direla, baztanen, eta hori, ezinbestekoa da, ez, beraientzat, ez? Dudik gabe, eta hor daude estadistikak ez da kasualitatea urtero 50 abeltzain baino gehiagok erabiltzen dute adibidez Erdizko mendia, dela 3 bazkalekuetan handiena, eremuz biderkatzen ditu, biek, uste dut Belat eta Lizartzu 200 batek zela izango dituztena, eta Erdizen kasuan dire 800 eta piko. Orduen, bai, bazkaleko horiek gainera gero eta udalak egiten dituen lan horiei esker, gero eta prestatuago daude, haziendak gan biltokiak, askak, azkenean gaten da dena urtero beharran arabera gaten gara inbertsioak inez, mendioetan mantxo. Desbroziak, hainbertze gauz, bai. Haziendak kopuru handia sartzen da bazkaleko komun lauetan, bai. Eta, bukatzeko zutekin berriz ere, aipatuzu, zuten eskaera eginak hor daudela, ezagite epea ofizialki, epe bat jartzen da, erreketa baimendu horiek egiteko, gero uraldien arabera luzatzen aldena edo ez? Ez, apirilaren azken egun arte erre daiteke. Erretzeko sasoi obrena da orai, baina oiniken ez du idortu, denbora onak nahi duiten, baina gelditzen zaio hoi puntu hoi, ez? Eta handia izegoa azten dela dirudi eta horrek markatuko du pixket zuen hasiera, bai. Eta erreketa batzuk egin diren norberak egingo ditu, arriskurik ez direlako, eta baten bat beharko da zuen laguntza, eta suhiltzaileak eta prefekoen laguntza ez. Bai, guk kondizioak betetzen bali badire, eta erregaia pres bali dago, hasiko gara lehenbiziko egunetik lanean, bai. Horiek denak erreketa, horiek denak egin nahi bali maitugu aurtengo kanpainan dudik gabe. Bai. Oso ongi Aitor, eguraldia lagundu zuen eta alde hortatik ere urte borobila izaten den eta baztango paraje zoragarri hauek, mendiak, basoak eta larreak beti bezain zainduak jarraitzen duten. Eskerrik asko. Bai, zuei. Bai. Sindikatuaren atalean gaude eta oraingoan gurekin Patxiku Irisarri dugu, Nafarroako Ene Sindikatuko idazkari nagusia, eta Patxiku, ikusi dugu irakurri du prentsan ere ez, hilabete hauniz dire, non basurdeak, izugarrizko kalteak egiten dituzten ez, batipat belagaietan eta ezagitzuek Ene Sindikatutik, ezagitze balorazio egiten dizuen, ze irtenbide hartzen dizuen arazoari edo nola ikusten duzuen? Bai, aipatu dituzu hilabeteak nik esango nuke urteak ere bai. Horren dela 2 urte hasi ginen honein inguruan kanpaina bat egiten, aurretikan ere egina genituen, baina ikusten dugu urtetik urtera gero eta maizago gertatzen direla horrelako gertakariak, ez? Goizia ernatu, lehioa ireki, belagira begiratu eta belagia muturka buelta manak, ez? Eta horrek kriston estresa eta ezin ona sortzen digu nekazari, ez? Azkenean, hor baduzu kalte bat, eta kalte hori moldatu egin behar duzu, bestela ea nor sartzen den hor urrengo primaveran segadorakin, eta egia da, hor, hainbat eta hainbat belagietan, guk batez ere hemen Orabidea inguruan sumatu ditugu, hainbat eta hainbat kalte egiten dute, ez? Eta ez kalte materiala bakarrik, baizik eta gero horrek ekartzen dituen ondorioak ere bai, ez? Bai direla eritasunak eta bar. Orduan, guk ja hau ikusita orain dela 2 urte egin genuen saiakera potente bat, egondu ginen baitere departamentuan, hemen bilerak egin ziren baztanen, hemengo EIZA elkartekoekin, eta konklusioa da, hau ez dakit plaga izendatu behar den, baina biztan da kontrola ezina dela, ez? Eta hemengo eizturiak, ez dakit joan urteko datuak diren oski, 500 basurde, ez baziren gehiago, aurreko urtetan ere bai, basurdeak hiltzen dira, baina ikusten da basurdiak lehen umaldi bat iten baldin zuten orain inkluso 2 umaldire egiten dituztela, ez? Orduan,
hori kontrolatzea oso zaila da. Eta, bueno, Nafarroko gobernutik, orain dela 10 egun, egin zen hor agerraldi bat, parlamentuan, eta, bueno, lotua zen pixkat, azkenian, basurdeak ere, istripuak ere izaten direla, ez? Kotxekin eta bar, kontatu dituzte, urtean, egunero 2 istripu izaten baldin badire kotxe eta azindakin, azinde oitikan bat basurdea dela, ez? Orduan, konparezentzia horretan, aipatuzun konsejerak, noski ez ditula bere gainean inolako depredadore naturalarik, eta bueno, guk hori adituta ere, pixkat tentei hartzen gara, zeren horren gainean depredadore naturala otsoa da momentu honetan, eizturiak hor dira, baina lauankakoak otsoak, eta biztan da, sindikatoa dagoela prest, otsoak ere inguru hauetan ez ametitzeko eta ez da norbaitari okurritzen bazaio sartzea, ez? Orduan hori alde batetik, ez? Ja plaga ez dakit den, baina hurbil, badakigu zer den plaga bat, Nafarroan, beste puntan, adibidez, untxiekin gertatzen dena, ez? Untxiekin badute kriston arazoak, ablitas inguru horietan eta, uztak uzten dituzte, rasoianak, ez? Eta hor, baten batek ere aipatzen zuen, seguruak ere zeo zer eginen dutela, seguratu eta hola ez dugu lain betzeko kalterik izaten. Ikusi dugu, ze gertatzen den herri beran, lehendabiziko 2 urtetan seguruak egiten dituzte, eta seguru etxeak sartzen dira, baina gero ikusten dutelikan urtero kalteak badirela eta hori ordaindu imar dutela, segurua ja uko egiten diote seguru itiari, eta orduan nekazaria bera bakarrik gelditzen da, ez? Eta, ja pixkat, bukatzeko, ikusten genuen, konparazentzia horretan ere, aipatuzun, konsejerak, istripu gutiago izateko, eginen zituztela pasua, karreterazpitik, eta fauna pasatzeko, ez? Baina, bueno, orain dela 2 urte ere, hainbat eta hainbat alegazio izan du ziren N121 egiterakoan, olabe inguru horretan eta pasuak egiteko alegazioak sartu ziren, ezezko arrantzen, garesti zirelako, ez? Orain ematen du, badagoela dirua, nonbait pasu horiek eta egiteko, eta guk azkeneko agerraldian eta bidali genuen prentsa oharrean, horre aipatzen genuen, dirua baldin bada gauza horiek egiteko, orduan ere dirua izanen dela, gure belagietan eta egiten dituzten kalteak eta ordaintzeko. Orduan, pixkat horixe da, azkarreta tita batian erranda. Orduan, ikusten duzu irtenbide zaila, edo diruz ordaintzen da iniko kalteak, eta basurde plagari, deitzen baldin badiogu plaga horri aurre egiteko, ehiztari momentuan duten baliabideekin, duten egutegiarekin, zaila da, ez? Erreproduzioa basurdena, ehiztarien ehizaren aurretik doa, ez? Gainetik doa. Horro ez egite izan moraldia luzatu, zer irtenbide ekonomikoaz aparte irtenbiderik bada aurre egiteko plagari? Bueno, luzatu egiten alda, eta departamentutik ere erraten dute, hor daude ehizturiak, ehizturiak hor daude, baina ez da bere lana. Ehizturiak ateratzen dire, bere jobia da, lan kakotxartean egiten dute, eta da fauna kontrolatzea, baina guk ehizturiari ezin dio exigitu. Venga, sartu kaina gehiago hemen, edo han, edo zoazte honan, zoazte arat. Bakotxak, bere kuadrilla bakotxak badu bere ibilbidea, gero egia da, ehizturi elkartetik eta horrelako kasuetan, baldin badira behin eta berriz toki batean basurriak indoko kalteak eta ehizturi elkartetik badakigu, ehizturi soziedekiri erraten dira, zoazte eremunetara, hemen badire kalte desente, eta hor pixkat presio gehiago egiteko, ez? Baina ez gara gu ezanen, ehizturi erranen diona, etorri arate honat, nahiko lan
badute, eta gainera hobi bat da, eta asteburuak hortxe pasatzen dituzte, eta alde batetikan lan polit bat egiten dute. Eta hori da zuen pixu bat eskaera enetikan ez, gutxienez kalte ekonomiko horiek ordaintzeko, eta ez dakit beste bilera bat egiteko geratu zareten, gauza irean geratzen den, edo nola moldatzen olako egoera bat. Momentuan ez dugu pentsamentorik beste bilerarik egiteko, zeren, azkenekoan egin genuelikan, orain dela ja, urte bat eta gexio, aipatu ziguten, aterako zela eiza lege berri bat, oraindik itxoiten ari gara, eiza lege berri horretan bazegoen aukera edo aurre ikusten da, behintzat, eizturi kakotzen artean profesionalaren figura, hau da horrelako kalteak egiten diren tokitan, kontratatu eizturi batzuk eta hor kasunetan basurdei pixka gehiago estutu. Baina, legealdi hau bukatuko da lege berririk izan gabe eta egilarrean espentza guti. Horregatikan, aipatzen genuen, orain arte eman ditugu pausoak, orain arte ari gara gu geu hartu lurra berriz bueltama, gero belarrazia erosi gu gure poltsikotik bota, berriz ere belardi hori berreskuratzeko, eta orain ja geratzen zaiguna da, hori, lehen aipatu dutena, ez? Dirua baldin bada gauzatzuk egiteko, seinaleak mugitzeko ez dakit zer, orduan, belarrazia edo gu pasatzen dugun denbora hori kalte horiek moldatzen, ordaindu ditzaztela. Garbi geratzen da, patxiku zuen ikuspegia, gauza da, azkenean hor sufritzen du nekazari eta abeltzainak, eta ez da erraza, ez? Sektorea dagoen bezala ikusita, azkenean trabak edo harriak gainera bazter guztiatik etortzen dire, eta gaia edo egoera pixka bat moldatzen den, eta gutxien ez zuek diozuena, kalte ordaintzen diren. Eskerrik asko? Eskerrik asko zuei, tarte hau emateatik. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.